Kaixo, eta ongitorri beste blog batea. Bueno, blog ontan San Fermin eta jungo naiz, baina larun baten gertatukoa. Bitarten, usteguna da, plantxo batzu dauzkat, así que etorrenekin asteburu hontan baita, eta goatu hasi naiz duet betiko guztak. Like eman, azpidetu, kanpai aktibatu, iruzkindu eta partekatu, eta bain bai, blog astea. A ber, titulo da miniaturen ikusiko zenuten San Ferminetan joala, baina, bueno, San Ferminak bakarrik ez ditu erakotxiko izkiot, asteburu guztia. Orduan, itxoin San Ferminak arte, ikusi blog guztia, eta gozatu, koño, beti gauzazkarren bilagabitzala hartu denbora, eta ikusi blogak lasai. Eta besteik gabe, bainz egiten joa, bueno, etorria Andrea, hola zuek, Andoni, ibili munduan, eta Arkakuso Iruñe, Tolosa, galtza hondia, hitzaldi bat ematea, o zezolako zuze, euskeran ingurun, geu kantolatutakoa. Eta bain, bukatze bonen zertza jungo bea. Jak hemen daude, pues, ala, aprobetxatzea. Así que, guazen. Bida hemen daude. Hola, zuek. Kaixo. Claro, zutzakoa hiluen behar. Gora. Gora enbia da. Zutzako berak egin behar. Ja. Bueno, gero, bilera jun naiz, udaletxekokin, lehenkoki, batzarratzeko bilera, gero udaletxeko bilera baita San Juanan balorazioa egitea, ez da gertu. Interesantea. Eta guain, pintxo ponen geha, eta gero, faltzea. Mairi gaztitzen. Mairi gintzen jomon. Ja ekarri guen, brosa, ja jatera zenez bakartu, ez zenun, desastre. Euria zi eta barro sartu bere zen. Ez da, sí. Aidu gogotik, osea, zer da, hau. Neze, dez. Ezin dukun etxea? Ni? Sandalitan da galtza motzen, osea. Bueno, etxea egin doazen, baina zeu zartzagoa, ze ezin dukun etxea? Bueno, hemen gaude, zeu zartzen. Transizio postet. Kafea ez edatea, amarretan tekitzea. Egunon. Bueno, gaur, Donostian joan eramakin. Segurazkina txifon berri bat erostea, ze hau ja gaizki dijoa. Blokeatu zai, derrepente ezin duzu kaiatzen, derrepente bostu bez ezkit gotxapak. Ezin dugu laion, orduan a ber. Bida, aurre ziko. Benkata. Bueno, erremin nola, arroba probatzen, ja pasanez, erosi eta iPhonea. Gero erakutxuko izuet. Baina ez, arropa probatzen. Bueno, ja konpretatik bueltan ingoizetan boxen erosiet arropa eta mobila. Mobila azkeneko erakutxuko izuetena, orduan. Inditex da, bale, ikutzeko orduan. Beharrezko zen, ze bi bakero euskat eta biak hautsen ditut, orduan, bakero motzazuk. Zein maz, tipo, tela udala, bueno, ulertzea zuen, marino bezala da. Gero, kamiseta tirante dun bat, lila, more lila, ez da prezioetan baina, more lila da. Gero, kamiseta hau, dala turkesa ez dela, ez da prezioetan baina turkesa ez dela, nire morenoakin, super handagatzea. Eta gero, sin más galtzontzio beltzak, normal. Eta gero, nire blogan kalitate egokoa. Vale, esan berrokat, nik nahi nula 15 Proa. Baina, jo naiz iPhone den da ofizialea, eta ez dutela saltzen ja, ez 15 Pro, ez 16 Pro, saltzen duten 16 normala, eta 17ko gama guztia. Eta esan diot, azien gomendatzea ez, eta hau ukitzen, eta hau, eta esan dit. iPhone 17. Así que iPhone 17 erosiet. Lilan, ezak eta prezioetan, baina, bueno, lilan. Eta blog ontan ez dira beliko, ze bihar San Ferminetan hijo orduan ez dago zentzua, San Ferminetan jotea, mobil berriakin. Baina bai, hau erosiet. Baina bai, a ver. Eta baina alda, baina bai. Mazte polilla, matxo metiaz. Osea. Me muero. Ze polilla, super suavea da. Kaixo, bueno, eta entzungo zaiten zuze aizea itegu, baina, bueno, bazkalduet, eta bain nijoa beraudukerita. Es que San Fermin eta ezin dejun gehiago ekin agar ekipo, así que hoxe, pero lukeian, no?
Super gaizki nahi diten du mata, Bueno, Hola. afari egin du ja, nik bano egin dut. Pues, de fin. Ai, ez dut esan pelukeretik persona izela. Erdia indet, porque si te mando por agustiziteko. Lokala la egingo dugu, soña bigarren crudo, partea. jango. Bigarren partea lokala egingo dugu. Eta guen lokala bat daukau bilera. Hilabeteko bilera da berri dantzotaldeko. Hola, super no pegatu geha, holako gauzatako. Zego goa. Ba, neko gaukat, biltzeko denak. Eta bihar ja Sanferminetako azkar, eske jendea honek pentsatzen blogau da Sanferminetako bakarrik, eta dijo igual 10 minutu Sanferminak ez dian txapa bat sartzen. Kaixo eguron. Bueno, ja, Sanferminetako zen egun ahiatua. Marutxaken kamisetakin nijoa. To perfecto. Eta aragonoretik gotu ez nizkizuet, goatu arazen nizkizuet, betiko bostak. Laik eman, arpidetu, kanpai aktibatu, iruzkindu, eta partekatu. Eta guain bai, goazen Sanfermineta. Zer zaizkizuen ere, betarko razinero hauek ze, nire nahi laportu izkiatu, oza. Ez que nire merezti dugu zian. Eta haiek ezin ditut eman. Asi kreuxe, guazen. Kaixo! Apeu. Ja, busen zatia jarrita. Bardoa Iruñera. Barkatu Iruñeko ondo urteai, inpaso itagoa. Bueno, ez Markatu gaizki bat jantzita. Ez que ez azkar gatzatxorik. Bea dijo. Sentitzen. Netxurik indezo. Giputxi. Bueno, iritsi geha. Ja, arrautzak eskatiteu. Niom erra. Erra. Hemen gaude poteo, malatxo txarangakin, anaitasuna peinakin. Tope gaude. Ametxak esan dago ideak, eta ez zirloak hartu. Bazkaltzeko ordua, bokadillo eskatu deu, nik eskatu dut tortipa, tomatea eta tipula. Eta metxa gode, a ber, brillo natural hauze, osea, eta horren ez daria. Kafe hartzatorgeak katakarrakea. Aiga ikusten mulillak, honen super kontra nao, maltrato animal, horra idea pasatzen. Txen, hortik hando, ez dakit ikustean, bizkarra manda, boikot. No, maltrato animal, punto. Oaingoa bai, banda bai.
Bueno, ama, zeizterrik. Gaude sorbetean tokin, sorbete hartzetorri da. Ez baina bota, nahi? Kalimotxo egin emazia, baso Apa! Earra! Venga, txin-txin! Epa! Bueno, etorri da, zepeina dau. Urko hilo galtzak! Alegria Iruña etorri da. Hostia gaudelako! Blogatzen! Zezenketak bukatu ja, eta sartu da plaza ja, behin bukatu da ekipo, nik ez ditut babeste zezenketak. Eta ben gaude, malatxo txarangakin anaitasuna peinan. Tope ega pasatzen. Bihazi txapela eosigun. Eleantea! 10 eurotan ez dugun saldo. Eta esan diau que no tenemos 10 euros, que tenemos solo 5. Eta esate yo, solo tienes 5 tanei. Pues págale tú 2-3 euros tanei, yo solo con tarjeta. Ah, pues entonces solo 5. Eta 5 eurotan, txapela. Bueno, afari eskatu du beste bokadiotxo bat, hemen txegode afaltzen. Oain gaude, alegria de Iruñan ja, farran. A ver, Andongo. Korrika inberdu jenentzako. No, bueno, ya, atxaldeon. San Fermin eta mendekin atzo, kusitue. Eta gaur, ja, bueno, da, atxaldeko zeiterdik dira. Atzoko gauza, nire eguneko momentikoan enunitzat amarusak. Eta ez genituen ikusi, programa gartezun ordu batetan ziala. Geroan esan ziguten hango batzuk ordu bat aterdi ziala. Eta ordu bilarden gutxu hendikan patxauntzen. Osea, lotxagarri izan zen, ez maruxak enaletik, baizik eta batzakit dagokio nahi, lotxagarri izan zen. Eta, bueno, voltatu ginen ja, eta listo. Eta super ondo atzo San Ferminetan, gero bideo bukeran itzingo gehiago. Oain, gaitu geha bereze, eta bila bueno guaz, así que guazen behan duen joala. Bueno, bai jazta egon geha, oinkarikok ikusten, eta bain goaz tolosa, zozo jontzea. Bueno, ba, ez zer gargatu, baino hoxe, jungea faltzea zeuzte, eta gero zeuz hartza jungea kolakautxo bat. Eta jatxen nau, Espret bloga bostez dana San Fermietan superondo pasan nun, oen bai, kriston beroa, eta kriston frantxez pila, baino ondo pasan nun superondo. Así que hoxe, ja bideo gurtzet, baina nago, urrengo blogaia da bidai bat iten gaur amazten, así que adion. Eta beste gabe, like eman, arpidetu, kanpai aktibatu, iruzkindu eta partekatu, eta jarretu jaztue Insta, TikTok eta Twitteren urrengo blogen ikusiko gea bidai bat